Kaixo, gu zizurtigo txefa gara. Ane, Nikolas, Iñaki eta ni Victoria. Gaur egingo duguna errezeta txokolatezko bizkotxoa fondantarekin da. Bueno, preso bete azteko? Ba, eskua garbitu, jantzi zuen sukaldari mantala eta hasiko gara. Bueno, hemen ditugu beharko ditugun errezetak. 9 arrautz, 250 gramo gurin, azukrea pakete erdia, azukre glasa, legamia pakete erdia, eta fondanta ez da denda guztietan eten gulitelen erosireu. Txokolatea, tableta erdia. Guk marroia jarriko jo, baina beste zenekin bai oso goxia geratuko zaizuen. Osagaiak prest dituzue eta begiztan, baze ondo hori da sukaldarien frikimailua. Lehenik, 9 arrautzak ondo irabiatu. Ondoren gurina eta azukrea ondo iribi agailuarekin, ez dadin pikore genditu. Jarraian, gurina eta legamia pakete erdia gehitu eta irabiatu. Txokolatea mikrobinean minutu batean berotu indar handienean. Ondoren, ostean, azukrea, gurina eta txokolate epela bota ontzira. Komeni da ondo iribiatzea. Eta iruditzen bazaizue limoitan tatxo batzuk bota diezak eiozue. Orea molde batera bota horretik, labea 150 gradutan berotzen jarri. Ondoren, 40 minutuz labean sartu, baina fondanta jarri gabe bestela urtengo zaizuen. Bitartean, azukre glasa eta gurina ondo nahastu. Ondoren bizkotxoaren gainean jarri iskinetatik ere. ondoren fondanta arrabolarekin ondo zabaldu. Zabaldutakoan bizkotxoaren gainean jarri. Ostean, apaintzen hasi zaitezkete. Eta berriro ere ondo zabaldu arrabolarekin. Apaintzea oso importantea da. Apaindutakoan moldearen berazpean urtantatxo batzuk jarri pegatzeko. Urtebete gaierako batera bada zoriona jartzea oso polita geratuko da. Eta begira nola atera zaigun. Bueno, hau gozatu errezeta oso honetaz eta hor egin!